¿Has explicado por qué te parece una locura que se encierre en un convento? Son monjas de clausura, ¿eh? ¿Por qué no la llevas al psicólogo? No está loca. Pero algo le pasa. Pero vos no ves que atacándola así solamente vas a conseguir alejarla más de lo que ya está. ¿Has explicado por qué te parece una locura que se encierre en un convento? Son monjas de clausura, ¿eh? ¿Por qué no la llevas al psicólogo? No está loca. Pero algo le pasa. Pero vos no ves que atacándola así solamente vas a conseguir... Bueno, buenos días. Egunon, ongi etorri prentsaurreko honetara. Atar ofizialeko prentsaurreko batera. Dakizuen bezala, los domingos aurkeztuko dugu. Alauda Ruiz de Azuaren zuzendariaren pelikula berria, kariño handia diogu zinemaldia, joan den urtean Querer saila izan genuen, eta filma aurkezteko taldearen zati garrantzitsu bat ditugu. Batzuk mailan daude eta besteak lehen lerroan daude. Denak aipatuko ditu, baina seguro batean bat azten dudala. Beste muturretik onaino, dugu Nagore Aranburu, antzezlea, Juan Minujín, actor. Juan Minujín antzezlea, Patricia López Arnaiz antzezlea, Alauda Ruiz de Azua, zuzendaria eta gidoilaria, Blanca Soroa, protagonista los domingosen, Miguel Garcés antzezlea, eta nire ondoan Mabel Rivera. Eta gainera, ekoizleak hemen daude, Guillermo Farré, Marisa Fernández Armenteros, Naikari Piña, Sandra Hermide eta Manuel Calvo. Bueno, y como está la sala llenísima... Eta aretoa bete-beteta dagoenez, galderekin hasiko gara. Hementxetuko galdera bat, lehen hilaran. Muchas gracias, buenos días. Eskerrik asko, Irene naiz, Zinemagabiakoa, lehenik eta behin zorionak, denoi talde osoari, filma honek atentzio asko deitzen du. Batetik gai asko ikutzen dituelako, batzuk erlijioa, gaur egun eta gazteak, baina oso ondo eramana dago dena, ze fintasunarekin egin duzun beti bezala, bi galdera ditut. Non sortu zen ideia, hau da, historia hau kontatzeko ideia, eta adierazten duen guztia, eta ea konbentuko monjak Nagoreken duta, ea benetakoak ziren edo denak antzezleak ziren, eskerrik asko. Historio aspaldi sortu zen. Pasadizo bat ezagutu nuen gaztean nintzela, niska gazte batena bokazio erlijiosoa izan zuena, eta ordena batean sartu zen. Nio ere oso gaztea zen, asko ditu zidan atentzioa, nire adineko norbaitek horrelako erabaki bat hartzea. Niri oso erradikala iruditzen zitzaidan, eta nuen ulertzen, eta beti jakimin handia eragin zidan. Denbora igaro ala, 5 lobitos egin eta gero, ulertu nuen, gaia landu nezakeela familiaren ikuspegitik. Eta nik prisma horretatik begiratu nahi nuela historia, zen norbaitek horrelako erabaki bat hartzea, nerabe bat etxe batean, horrek utziko zidan familiaren hauskortasunei buruz hitz egiten, eta konbikzio askoei buruz. Nerabe batek zalantza jar dezakena. Oso lurralde interesgarria iruditu zitzaidan esploratzeko, dokumentatu nintzen, nolakoa zen bokazio erlijioso bat 2025ean, galdetzen duzun monjei buruz. Bueno, hartuko dut lausengu gisa, saiatu gara oso zorrak izaten erlijioaren aldean, ez antzezleak dira. Bueno, egia esan,
monje kantatu egiten dute. Beraz, koro bat egin genuen emakumeekin eta hortik atera ziren monja kantzesten dituzten emakumeak nagorerekin batera daudenak. Hemen galdera bat? Bai, egunon, zorionak, egundoko pelikula da, filma da, biziaren antzera jariotzen da, eta maitasun oso eginda dago. Ni ia ez nuen aukeratu gaian filmak gaiagatik. Aurre iritziak bainituen, baina zorionak gidoilaria eta zuzendariari, pertsona bera. Baina biribila gelditu da filma. Identifikatu nahi dut Patrizia egiten duen papera. Nik apostatatu berri dut, eta interesgarria irutu zitzaidan ahots hori ematea. Hau da, inkognita handia dela bokazio goiztiar hori, baina galdera da, zorionak eman ondoren, filma ondoren, alaudak sari bat baino gehiago du dagoeneko, denak bikain zaudete. Zein izango litzateke 5 lobitos querer eta film honen arteko lotura? Hau da, beti dago familia, eta benetan egunerokoak diren gaiak, baina landuta daudenak maisutasun handiz. Loturarik aldago. Nik uste dut desberdinak direla, baina bai egia dela familia hitz egiten dudala. Eta gainera uste dut Los Domingosen presenteagoa dagoela, baina ikusi daiteke ere 5 lobitosen eta Quererren ere bai. Hau da, familiaren erakunde asko alegin handia egiten dugun familia mantentzen, ez? Hau da, nolabait oso barruratua dugu, familia aterpe badela, maitasun bake leku bat, topaketa leku bat, azken helduleku gisa, eta beti ez da horrela. Beti ez da horrela, hori horrela izatea. Eta berbe da, familiaren auskortasun hori, askotan ikusten ez duguna, badago 5 lobitosen eta noski Quererren, eta Los Domingosen ere bai. Badugu familia hau, naiz eta gauza asko ezin daitezkeen esan, baina eta Maiteren pertsonaia, kalean aurkitu ezkero, eriratik ondo moldatuko. Baina igandero, amonaren etxean gelditzen dira bazkaltzeko. Beraz, 3 historiok hori dute batera. Hau da, noraino mantendu familia, ze alegin egiten diren barruan. Aquí, Ana de Movistar. Hemen Ana Movistar Plusetik, mila esker filma honegatik, harri bitxi bada. 2 galdera labur ditut, bata Laudarentzat, eta bestea Blankarentzat. Laudarentzat, komentatu duzu filma buruan eraman duzula denbora luzean, eta nik ikusten pentsatu dut ea gaur egiteak zerikusia duen aterpe baten bilaketa horrekin, ez? Askotan leku ekibokatuetan. Mai gainean dagoen eztabaida. Eta Blankari ere eta Nagoreri ere, ez? Hau da, non bilatu duzue monja edo nobizia horiek antzesteko. Bueno, apunte txeki bat egingo dut. Nagorek 4 film ditu, zerbait egitera joan behar du, Nagore nahi baldin baduzu, erantzun zu lehenbizi, beste filmara joateko eskerrik asko. Bai. Nola lan egin nuen prioraren papera? Bai, ulertu nahian eta ez epaitu nahian, hori batez ere. Eta pertsonaia mutua izango zenez, historioan, errealitatea eta gia eman nahi zion bokazio horri, eta pertsonaia nagusia sentitzen zuenari, aterpeleku bat izan zuen, eta bakea emango ziona. Eta egiazkoa izan behar zuen. Hortik lan egin dugu, sinetxe egin behar genuen ze askotan, bake hori eta gatazkarik eza hori nahiko kezkagarria da. Bai, eta komentatu duzun hori, aterpe hori, aterpe oker hori, ni saiatu naiz telebistatik eraikitzen. Hau da,
ikusle gisa nolabait ze puntutaraino den benetako sentimendu bat espirituala edo benetan akonpainatua dagoen edo eragina duen behar bada senideak ere aitaren eginkizuna eta baita ere ze eginkizun duten helduek film honetan oso garrantzitsua da bokazio kontuetan eszena konkretatzeko orduan eta narratiba ezartzeko orduan. Beraz, baita ere, ze hauskortasun egon daiteken nera bezaroan. Oso garai komplikatua da, oso helduen gauzak sentitzen hasten zara. Ez dakit beti ondo itzultzen diren, baina oso egiazkoak sentitzen dira. Eta, une jakin batean, hauskortasun hori, nik uste dut, filmak planteatzen duen hipotesietako bada, afektu behar bat duzula, eta eraman zaitzake espero ez zenuen toki batera. Bueno, nire pertsonaia prestatzeko orduan, filma egin aurretik, nire nintzen antzezlea, beraz, enekien oso ondo nola prestatu pertsonaia edo ea prestatu behar nuen. Beraz, lehen entsegu egunetik, alaudari asko entzunion, asko ikertu duelako gai horren inguruan, nire zelantzak argitu ditu, eta pixkanaka eraiki dugu Ainara, eta ulertu nahian, ariketak gehien eta uste dut lortu dugula. Hemen atzean galdera bat. Kaixo, egunon, Mario Buluzinetik, zorionak filmagatik. Galdetu nahi nizuke alauda izenburuagatik Los Domingos. Aipatu da, bi anaia arrebak seguronez elkar akatuko luketela kalean baleude, baina gero igandero joaten dira monaren etxera bazkaltzera. Baina igandetan ere, badu ere esan nahi liturgikoa, meza dela eta. Beraz galde nahiko nizuke, nondik atera den titulua eta ze esan nahi duten pertsonaiak zuretzat. Bueno, Los Domingos, igandeak, asko gustatzen zitzaidan hasiera sortu zen igandetako familien bazkariengatik. Hau da, igandean neurtzeko ohitura horri. Baina gero, konturatu nintzen, Jainkoaren egunaz hitz egiten duela pertsona erlijiosoentzat. Eta filman ere, ispilu jolas handia dago, ez? Eta esan nahi bikoitza, badago etengabe jolas bat, familiako heldu bat, nolabait, heldu erlijio, helduen munduaren kontraposizioan, eta behar bada beste gauza jainkotiarragoekin lotuta. Eta nik uste dut Los Domingos izenburua pixka bat nik filmaren oinarrian dagoela. Zer dira niretzat Los Domingos? Igandeak niretzat zinema ikusteko egun bat izaten da. Hirugarren esanahia ere badago, zinema ikusteko eguna baita niretzat. Hemen galdera bat? Kaixo, eguno, zorionak baita ere filmagatik. Nik galdetu nahi nuke, Blankak azaldu du, galdera asko egin zenituela, nik jakin nahi dut, ea eztabaida handia egon ote zen antzezleekin, ulertzeko orduan gidoia eta bere pertsonaiak. Ez dakit, antzezle galdera asko zituzten, zuri egiteko, filmak plantatzen duenaren inguruan, eta baita ere jakin min handia dut, ea abestiak, Intxumaia Arams eta Aitormena, ea gogoan zenituen hasieratik, edo gero bururatu zitzaizun. Bueno, galdera asko zituzten, baina nik ere galdera asko nituen, eta niretzat berari egindako lana beti elkarrizketa bada. Eta denok ditugu galderak antzezleen inguruan, pertsonajeen inguruan, eta elkarrekin saiatzen ginen erantzunak arkitzen. Hori da prozesuaren partea. Geruzak bilatzea egiten dugun lan horretan, niri izugarri gustatzen zait ikusten dudanean galderak dituztela antzezleek. Eta gero abestiei dagokionez, ez, egia esan aldatuz joan nintzen, baina
bazegoen jatorrizko bertsio bat, beste gairen bat genuen, beti ideia batekin jokatzen genuen. Hau da, egungo musika bat eman, pop, rock, gai koral horretara, hau da, estilo sakro bat emateko, baina bagenuen bateon bat, aurrekontuko hauziengatik ezin zena jarri. Beraz, beste alternatiba bat bilatu genuen, eta askotan beti ere prozesura iriketa daudenean, aldez horretik pentsatutakoak, baina hobeak lortzen dituzu. Gaur egun uste dut ez dagoela Nick Cave, Came into my arms edo Aitor Menar, baina pelikula, barkatu, abesti hobeagoak eretzatik egongo. Zorionak film zoragarria, eta gaina ironikoa da. Ze galdetu behar nuen gauza bera Nick Cave abestiari buruz. Katarsis handia dago, baina bueno, zorionak zinematografia oro, antzezpena, musika, oraindik ere olioipurdia dut eta uste dut jendea izugarri hunkitu dela filma ikusita suerte handia. Horratzean galdera bat. Buenos días, Egunon, soy Eduardo Aragón, Eduardo Aragón, Vagabunda, Mexikotik. Decías que una parte Esan de la duzu, inspiración de esta historia historia honen inspirazioaren zati bat, de esta etapa colegial, digamos, ikaslea zinenetik datorrela. Eta uste alduzu Espainia aldatu dela azken 30 urtean alderdi funtseko horretan, hau da, Eliza estatuaren harreman horretan, eta irekia aldago hain eztabaida, gizarte espainiarra irekia aldago gai hauei buruz hitz egiteko. Realmente la película habla más de egia la esan, religiosa en el 2025. 2025 bokazio erlijioso bati buruz hitz egiten da, baina batez ere ikastetxe erlijiosotara doazen neskaen kasuan, hori gertatzen da Espainian. Hau da, erlijio katolikoa maila desberdinetan gizartean zati da eta sentiberatasun desberdinarekin. Uste dut oraindik ere gai honek eztabaida sor dezakela, baina filma ere sortzen da elkarrizketa sortzeko ez borroka bat, baina bai eztabaida bat, hau da. Jendeak animatu behar du, eztabaidatzen, hau da, oraindik gure gizarte laikoan zenbat dago erlijiotasunak. Lehengo gunean Karoljik Vatikanoan abestu zuen, mundu horretan bizi gara, kontraste mundu batean. Hemen atzean galdera bat, berdez jantzitako neska. Egunon, Isabel 7TV Riojatik alaudari galdetu eta denoi ea konturatzen zareten film hau 2025an, hau da gustasun handia dagoena maila sozialean eta individual behar bada ekar dezake pertsona batzuek planteatzea mundu kontemplatibo hau. Konturatzen zarete zendi filma ikusten ari nintzen eta planteatzen nuen behar bada izan daitekela, ez izan nahi duela, baina behar bada hori gertatu daitekela. Norbatek hori pentsatzen baren badu filma, esango nioke lehenik eta behin oso gutxi dakiela nola eraikitzen den bokazio religioso bat. Ez, esaten dizut behar bada, ez hori dela asmoa, baina ez ulertu dizut. Baina efektu bat izan daitekela, ez? Ondorio bat, ez, nik uste dut, esaten dizudana. Bokazio erlijioso bat, angelu psikologikotik, erlijiosotik ere bai, pentsatzea film batek zer ikusi izan dezakela horrekin, uste dut pixkat txaloa dela. Ikusten ditugu ere gangster filmak eta ez dugu gangsterrak izan nahi, beste arrazoi batzuengatik ikusten ditugu gangster filmak. Nik zure galdera aprobetxatuko dut aldarrikatzeko, gauzen irakurketa literalak egin daitezkela, baina zinemak duela gugan gauza batzuk eragiteko eta uste du baliotsuagoa dela hori. Hemen aurrean galdera bat. Kaixo, Manu Zapata, Sekretos de Zinerentzat. Alauda, nik, galdera birplanteatuko dut, ze Aitor Menarekin zer ikusia du, baina hortik da pixka bat. Hau da, abesti hori aukeratzean amaierarako oso amaiera potentea da, oso unkegarria. Baina nik galdetu nahi nizuke
azken muntaia horregatik, gangsterrei buruz hitz egin duzula. Gogora ekartzen dit El Padrinoen amaiera, distantzia gordeaz. Pixkat egoera ebatzi egiten duzu, pertsonaia baten situazioa. Eta harrigarria da ere nola bukatzen den filma. Ze ez da brankarekin bukatzen. Hau da nola bururatu zitzaizun Aitor Mena hobeto funtzionatzen baitu. Pentsatu zenuena baino gehiago, eta gero faltan bota du abestia azpitatzea egotea. Duen esanaiagatik, azkenean Aitor Mena banantze agur baten abestia da. Bueno, hiru galdera izan dira, ez, muntaia niretzat, nik filma eraiki dut oso ikuspegi estremoetatik Ainara eta Maiterenak. Eta saiatu naiz mantentzen norabaiteko distantzia ikuspuntuekin, baina pertsonaiak horiek muturrera eramaten dira. Eta familiaren bidaia garrantzitsua horregateko pixkat spoilerra da. Baina filmak ez da bukatzen familiak pixka bat bakoitza bere aldetik doanean, hori da niretzat amaiera. Eta gero ere garrantzitsua da esaten duzun hori, ze hasieran Gidoiaren bertsioan, filma Maiterekin bukatzen da. Ze ez dakit nola esan. Itxaropen bat eman nahian, hau da gelditzen gara lurreko maitasunarekin gelditzen direnak, hau da harreman imperfektoekin eta ziurgabetasunarekin borrokan gelditzen direnak. Pentsatzen zebra bide bat zerkatuko duten edo ez da zer egingo duten bikotekide horrekin, edo duten familia saltsa horrekin, beraz lurreko munduan ziurgabetasunean nik uste dut hor gaudela denok. Eta gero egia da, azpidatz genezakeen abestia, ze esaten duena aplikatu daiteke gertatzen ari dena filman. Agur bati buruz hitz egiten du oso modu ederrean, baina egia da musikak baduela zerbait garrantzitsua, indartsua, eta sentitu nuen horrela ondo zegoela. Evokazio hortan sartzea eta behar bada ez irakurri behar izatea. Bi galdera hemen atzean lehenengoa eta gero bestea. Hola, en primer lugar, Kaixo, lehenik eta behin zorionak iruditzen zait gauza honak dituzula orain arte, baina oraingoa iruditzen zait ikaragarria. Gidoia antzezleen zuzendaritza, oso onak zarete, baina zuzendaritza ona izan duzu ere, bai. Gero, Alauda, benetan harritu nau esaten duzunean elkarrezketa bat sustatu nahi duzula. Eta lehen lankide batzuk komentatu dugu. Hau da, ikuspegi desberdinak izan ditzakegunen arteko elkarrezketak bultzatu dituzu. Eta arreta deitu dit, errespetuz lantzen duzulako. Hau da, erlijio sinesmenik izan gabe egiten duzu guztiz film errespetuzkoa, elkarrezketa botatzen duena, gero, amaiera oso irekia da. Bakoitza galditu daiteke leku batean edo bitan, nik uste dut azkenean denok hor gaudela. Bi leku horietan zorionak, eta galdetu nahi dizut nola egiten den ideia batzuetan sartzeko, fede batean sartzeko zuk ez duzunean fede hori. Eta sinestunak garen ontzat iruditzen zego oso errespetuzkoa izan dela zure jarrera. Ikuslean fedea izan ez. Bai, eta gainera uste dut hori dela filmaren apustu handietako bat. Hau da, filman oinarrituta espazio bat sortu daiteke ikusleak bere ondorioak atera zitzan. Nik ulertu behar nituen pertsonaia guztiak eta izan behar nuen zorrotza. Ez nuen manikeismoan erori behar eta ez nituen ere barregarri jarri nahi. Filman ere gainera galdera kompleksuak egiten dira. Eta eztabaida eskatzen dutenak. Eta interesatzen zitzaidan galdera mota jakin bat egitean. Nola gure gailentasun moral horretatik
nola batzuetan ezin izaten dugun beste hau ulertu. Badira galdera garrantzitsua direnak, interesgarriak direnak eta edozein pertsonaiari aplikat daitezkenak. Hau da, badira leku batzuk konektatu egiten dutenak guztiak eta interesgarriak iruditzen zaizki eta gertoki horiek ez ditut erantzunak eta galdera batzuk egiten dizkiot ikuslei. Marina Estevez, EFE agentziakoa, egia da nabardurez beterik dagoela, eta ez dela manikeoa, baina bai iruditzen zait, behar badanik ikusi dudan ikuspegitik, zuzendarien, gidorielariaren ikuspegia, Patricia López Arnaizena dela, hau da, harridura hori, zuk eramaten duzu zure alaba, eskola religioso batea, ohitura duzulako, eta batean mundua hankaz gora jartzen da, espero ez duzun zerbaitekin. Ezakin nire ikuspegi pertsonala den, hori den Patriziaren papera, nahi nuke ere berak esplikatzea nola eraiki duen pertsonaia hori, posible baldin bada. Ea benetan, zuk esaten duzun bezala, ea hori den sortzailearen begira da. Eskerrik asko. Hasiko naiz. Pertsonaia guztietatik, Maiteren pertsonaia, bai, nigandik hurbilena dago, nigandik hurbilena da behar bada, baina nire begirada filman, kuestionamendu baten begirada da. Eta uste dut pertsonaia guztiak kuestionatuak daudela eta irudikatuta bere argi ilunekin. Beraz, ni hor aurkitzen naiz erosoago. Hau da, begirada bat erabili dut, baina haiek kuestionatuz. Eta, nik prestatzea, esaten ari zareten bezala, jadanik osagai guztiak zituen materiala nuen, eta murgildu egin nintzen. Eta unkitu. Hau da, parte batzuk jartzen duzu, baina asko da ematen duzun hori material horretan. Eta noski, aldez aurreko lan hori alaudarekin egundoko lan egiten du ikerketa arloan eta dokumentazioan zuk lehen epatu duzun errespetu horrekin. Harrigarria da hortik lan egin alizatea. Ze gainera ematen dizu ikertzeko aukera hori eta ikuspegi horretara hurbiltzeko aukera eta lankideekin egin dudan lana. Hor kontua da ondo inguratuta egotea. Maiteren pertsonaia ez da, adibidez, Juanen pertsonaia, Pabloren nire bikotekidearena, zer alegintzen da bera ulertzen galdera, ikerketa galderak egiten, ez? Hau da, nolakoa da esperientzia espirituala? Maiteke ez dio bere buruare galdetzen, ea hotsak diren, irudiak diren, ez du ikertu nahi, ez du esperientzia jakin nahi. Berak beldurra du. Sentitzen du bere iloba babesteko erantzunkizuna, berentzat, bera delako erreferente femeninoa ama ez dagoenez. Nik iloba bat dut, eta lotura oso indartsua dut berarekin, eta niretzat oso errazazan horrekin konektatzea. Hain zuzen ere, eskura genuen materialagatik, nola zegoen idatzita, familiako egoera, hor badago, akulu bat, motor bat, ni bere alapizten induena. Beraz, onden guratuta nengoen, eta material egokiak, lagundu egiten dizu. Ni galdera ere irekin nahi nien oraindik parte hartu ez duzuen antzezlei. Filma izten den moduagatik Patricia eta Blankaren pertsonaiek pixu berezi hartzen dute. Baina pertsonaia guztiak dira garrantzitsuak, alaudak esan duen bezala. Bakoitzak islatzen du ikuspegi bat. Egoera batean, familia batez egonkortu egiten dutena. Eta gainera denak elkar hartuta daude, hori da gauzarik interesgarriena, afektua sentitzen dute, ez da inon desagertzen, naiz eta kontrako iriziak izan.
Beraz, galdetu nahi nieke parte hartu ez duzuen antzezle zuen lanari buruz filman. Eta nora bizi izan dituzuen zuen pertsonaiak eta Alauderkin lan egitea ere ze izan den. Pues si queréis empiezo yo, como soy la mayor. Ba, hasiko naiz, nagusia naizenez eskubidea dut. El significado de una mujer. Emakume baten esanahia, amonarena esanahia film honetan, Tiene que ver con un final. zer ikusia du amaiera batekin. Hau da, ez da bakarrik bere amaiera. Bere amaiera fisikoa, adinaz gainera, sortzen den egoerak bideratu egiten duena, igandeek beren zentzua galdu dute. Hau da, nik hori komentatu dut sarri Alaudakin. Saiatu egin naiz hortik sakontzen nire pertsonaia. Emakume hau Andre honek ikusten du bere amaiera badatorrela, eta bere familia izan zena, hau da batasun sentimendu hori, hau da denok adiskide lagun izatea, elkar zaintzea, ulertzea, guzti hori desagertzen ari da. Eta dezepzionatuz noa izan dituen seme alaba horietaz. Itxaropen bakarra eta bere poz bakarra ere joan egiten zaio. Naiz eta Maria Dolores, ados egongo litzateke, gehiago dago alde horretan, hau da, ulertu egin behar dela eta babestu egin behar dela bere biloba bat moja izatea. Berari agian poza eman diezaioke, baina alde egitea ez. Une horretan alde egitea ez. Eta horrek markatu egiten du pertsonaiaren amaiera. Hil egiten da, ez duelako zentzurik bizitza berarentzat. Eta batez ere, pixka bat goiti bera erortzen zaielako beraitarekin eraiki zuena. Aitari kontatzen diona gauean ez eta filman ikusten ez den. Baina dena kontsultatzen dio, eta saiatzen da, nolabaiteko babesa lortzen jadanik berarekin ez dagoen pertsona horren gandik. Hori da bere modu bakarra bizirik irauteko. Eta horregatik hil nintzen. Bueno, niretzat Alaudak egin zian planteamenduan gauzarik interesgarriena pertsonaian zen, aita etzela oso erraza ulertzen aita naiz egiazko bizitzen, eta antzeko adina duen seme bat dut. Aukera izan nuen pixka bat aldentzeko nire errealitatetik eta nire joeratik. Hau da, zure semeak ulertzen dizu, zuan babesa aurkitzea. Beraz, Alaudak egin zian planteamendua zen interesgarriena. Hau da, distantzia hori lortu behar dut, zailtasun hori ulertzeko eta divertigarria izan zen, baina zaurgarria zen nire giza joera zen, saiatzea ulertzen, babestea. Begi hoiek 17 urtetatik begiratzen dizutenak. Niretzat Alaudaren lana hasieratik harrigarria izan zen. Ze askotan entzuten dugu eta gure buruari esaten diogu. Ez dugula pertsonaiaren jolasean erori behar. Niretzen Alaudarekin egotea, benetan esperientzia zoragarria da pertsonaiekin ez jolastea. Hau da, gune komunetik pixkat aldentzea eta subjetibotasunean sartzea. Eta Alaudak benetan lortzen du hori egitea pertsonaia bakoitzarekin. Segurenez, beak Patriren pertsonaiarekin identifikazio handiagoa du, baina gaitasun ikaragarria du Alaudak, akonpainamendu bat egiteko antzezle bakoitzari subjetibotasun horretatik. Eta benetan oso atsegina izan zen. Eta beste gauza bat interesatu zitzaidan planteamenduan nire pertsonaiarekin, hau da, galdera irekitzea, filmak galdera ugari egiten baititu. Nola akonpainatzen da erabaki oso akastun bat, oso oker bat egiten dan pertsona bati nola laguntzen zaio. Eta hor, pertsonaia nagusiaren inguruan dauden pertsonaia bakoitzak du jarrera desberdin bat.
Eta hori oso komplexo eta interesantea da. Nik xehetasun txiki bat. Bueno, informazio bat. Uste dut oso garrantzitsua dela lortzeko pertsonaiak eta antzezleen lan bikainak lortzeko. Egiazkoagoak, hau da, gertuagoak daudenak, leku zintzago batekin, hau da, ze harreman dauden beraien artean. Eta noski, denok familia gisa hitz egingo bagenu, hau da, beste pertsonaia bat delako gaina familia. Eta idatzita dago, pentsatuta dago, eta horrekin lan egiten dugu. Hau da, prestakuntza hori izan zen asko. Harremana, improvisazioa, denokin batera, nik berarekin, bestearekin. Hau da, egitura hori ikusten jakitea familiako harremanak hori da ere filmaren puntu garrantzitsu bat. Niretzat uste dut oso erresa dela familia hori ondo ulertzea. Ez bali badago galderarik, nik galdera bat egin nahi niokea laudari. Harreman gehiago duena zuzendaritza lanekin eta eszenaratzearekin. Zure zineman eta telebistan ere bai, etxearen ideia hori badago, espazio fisiko gisa, eta nola espazio horretan gertatzen den dena. Eta uste dut evidentea dela Cinco Lobitosen eta Kererren ere bai. Hau da, beste leku bat ere sortu duzu espazio fisikoa, erabakigarria bihurtzen dena pertsonaiarentzat, galdetu nahi nizuke nola pentsatu duzun horik idoian, gero zuzendaritzara emateko ze uste du pelikula, hau, film hau. Ez dakit zorrotza dela esango nukeen, baina sofistikatuena dela. Oda, pertsonaia kontatzeko moduan. Ikusita ze lekutan bizi diren horri buruz galdetu nahi nizuke etxea. Bai, egia da idazten hasten naizenean, gero gidoi bertsioak ikusten dudanean gehienak beti barrualdekoak dira. Asko interesatzen zain noski familien intimitatea. Eta hori gehiago barrualdetan gertatzen da. Badira ere beste barrualde batzuk, erlijio mundukoak adibidez, hizkerari dagokionez, planteatzen ari nintzen, nola kontatuko ditut bi mundu hauek. Hau da, bananduko ditut formalki edo nola. Azken batean, klausuraren mundua zari zara hitz egiten. Baina sentipen hori ere izan dezakegu gure eguneroko bizitzan. Beraz, saiatu nintzen, lerroak pixkat lausotzen. Plangintza ere badago bilekuetan, badira ere testura, koloretan, badira erabaki oso sotilak, zeru gutxi daude filman. Normalean leiho batetik begiratzen duzunean, horma badago bai familiaren etxean, edo konbentuan. Saiatu nintzen batez ere hizkera oso austeroa egiten, makillajea kentzeko pertsona inguruan. Eta nolabait bi munduak oso desberdinak eman dezakete, baina mundu berakoak dira, eskerrik asko. Bueno, badago galdera gehiagorik hemen utziko dugu, eskerrik asko Los Domingos Soeko taldeari eta suerte handia estreinaldiarekin.